duguna bota eta berria erostera ohituta gaude gaur egun. Baina askotan, posible da, apurtutakoa konpontzea. Etxean konponketa txikiak egiteak, dirua aurrezteaz gain, hondakinak murrizten laguntzen du. Eta zergatik ez, divertigarria ere izan daiteke. Baina, nondik hasi? Gauzak guztiz apurtu baino lehen, zaindu eta konpontzen baditugu, askoz gehiago iraungo dute. Abestiak dioen bezala, zaindu maite duzun hori. Oinarrizko tresnak prest izan. Hiltzeak eta mailua, kola indartsu bat, zinta itsaskorra, tresna egokiak badituzu, konponketa asko egiteko gai izango zara. Internetek aukera amaigabeak eskaintzen ditu, tutorialak adibidez. Informatu eta ikasitakoa praktikan jartzeko. Hurrengoan, zerbait apurtzen zaizunean saiatu konpontzen, eta maiozu bizitza berri bat.